Orain esango dugu Kutsiazu bidea Jaione Mariezkurrena, ze Jaione Donostian zaude, eta niri esan diatena da, zuri esateko sorpresa bat omen daukazu niretzat. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai, Xabier, sorpresa amaierarako utziko dugu. Ados? Izan ere, ez dakitzuek ezagutu duzuen, baina orain hamarkada batzuk arte joskintza ikastetxetan ematen zen gaia zen gaur egun desagertu dena. Hala ere, josketa, besteak beste, guztiontzako baliogarria izan daiteken jakinduria da, galtzapetralak hartzeko, arropa batzuk konpontzeko, edo zergatik ez gure jantzi propioak egiteko, ez aldala? Bai. Amaia, benetan horrela da, josketaren transmisioa galtzen joan da urtetan edo urteen poderioz? Bai, egia da, azkenean gure amak eta amonak josten zuten asko, eta hoin ez dakigu ez da botoi bat josten. Baina tira, zuek transmisioari euste aldera hemen hainbat ikastaro ematen dituzu, ez da? Bai, hemen daukagu aukera asko, ikasteko, zerotik hasi behar da, noski baietz, pixkanaka, oinarriak ondo eraiki behar dira, ondo josteko, eta gu dauzkagu 4 orduko ikastaroak, basea makina nola erabiltzen den ikasteko, eta gero daukagu hastian zehar 6 hilabetero ikastaroak, astean behin etortzen dira 2 ordu, eta interneten aukera asko daukagu baita ikasteko, osea que ikasi nahi baduzu aukera dexente dago. Bikain, Amaia, gu aurreragoaz izan ere jostotzara batean titarea izan, aria izan, edo orratza bat izan, eta makina izan da ere, puntadak behar dira. Zer nolako puntadak behar dira edo daude? Bueno, puntada asko daude, baina egia da hemen gehiena makina ezite daula, industrian egiten den moduan, baina horrela esateko 2 puntada erabiltzen ditugunak, ikustetan puntada, eta puntada eskapulario ditzen diguna, ez dakit euskaraz nola izango litzake, baita erabiltzen dugula, baina bestela dana makinaz. Hemen ikusten dut zer eginda dagoela edo sorkuntza. Egiten ari da. Sorkuntza bat martxan dago, barkatu norena da sorkuntza hau? Hau Neria. Maria, zer ari zara egiten? Bueno, pues txaketa honen izena perfecto da, perfecto izen ez ezagutzen da. Perfecto dagoelako? Bueno, ez dakit aleginduko gea. Zenbat denbora eman diozu edo eskaini diozu orain arte honi? Irailean hasi ginen, patroiekin, eta oraingoz horrela dago. Noiz bukatu, ez dakit, noiz iritsiko geran. Arestian esan didazu lasaitasuna ematen dizula josteak, ezta? Bai, batzutan estres puntu bate bai, edo urduritasuna, baina orokorrian lasaitasun puntu bat, bai. Bueno, lanaekin jarraitzen uste zaitut, udarako hori soinean, bai? Eta Xabi, ona zure sorpresatxoa. Izan ere, Xabier Sukia Goia sarietan izango da, gure Euskal Kevin Costner, horrela izendatuko zaitugu, eta dotore jantzita joateko, eta hau, moda eskola bat dela jakinda, galdetu nahi diogu norari Sukiarentzako zer gomendio ekarriko zeniguken. Bueno, traje bat beti ondo. Baina azkenean eraman behar dugu pixkat egunerokotasunera. Orduan, gaur egun ze kolore daukagu, adibidez, burdeos kolorea, bai? Hemen daukagu, alkandora bat, burdeos kolorekoa. Eta gero ere bai, toke horiek oialarekin, testura emanda, beluz oiala, bai, tertziepeloa. Orduan, toke horiek beti ekartzen dute pixkat, moda, bai? Gero, solapak puntarekin orain daude, traje guztietan ikusten, txaketa egituratuak, handiak, galtzak zabalak, mugimendu askorekin, eta, olako gauzak ikusiko ditugu. Xabier, apuntatu duzu guzti hori, hala ere nora bukatzeko aipatu dituzun kontu guzti horiek zenbat eta neurrirago eginda hobezta? Bai, azkenean erosten baldin badugu beti aterako zaizkigu arrugita bat hemendikan, zimurrak, azkenean ez gaude dendako arroparako eginak. Orduan, beti egiten baldin badugu gure neurrira eta gure denetara hobe. Eta Sukiak pertsa egokia duen horretan, ziur, zeozer neurrira egingo diotela edo egingo duela. Beraz, eskerrik asko, apuntatzen dugu, josketa garrantzitsua dela, eta hori, Sukia, goietarako animo, hemen duzu iradokizun potente bat.
Eskerrik asko, opa Jaione Mariezkurrena, eskerrik asko, Burdeos kolorea. Bueno, egingo dugu, probatuko dugu, dorrekin hitz egingo dugu, eta gure jantziteikoekin, eta... Irudikatzen zaitut, bai. Bai? Bai? Bueno. Burdeos kolorearekin.